Nola lortu itsasontzi jokoa? Modu ezberdinak daude. Lehenik eta behin koordenadak dituen herritar txartel bat, ona txartel bat edo osasun txartel bat baldin badugu, orduan itsasontzi joko bat daukagu. Baina beharrezkoa izango da joko hori aktibatzea martxan jartzeko. 2013ko azaroan jaulkitutako herritar txartelak salbu, hauek zuzenean itsasontzi jokoa aktibatuta baitaukate, besterako kasuetan nahita ez orrialde honetatik pasatu beharko gara gure herritar edo ona txarteletako itsasontzi jokoak aktibatu ahal izateko. Txartelarekin datorren erreferentzi zenbakia sartu beharko dugu. Orokorrean 8 zenbakiz osatutakoa da, txartelaren aurrealdean edo atzealdean aurkituko duguna. Horrez gain, txartelarekin doan pasahitza sartu beharko dugu, helbide elektroniko bat, baita mugikor zenbaki bat ere. Urrats batzuk emanez, gure itsasontzi jokoa martxan jartzea lortuko dugu. Bestalde, osasun txartel bat itsasontzi joko batekin baldin baduzu, zure osasun zentroan edo hurbilen duzun kazetagune batean aktibatu dezakezu. Baina, inolako txartelik ez badaukat, nola eskuratu dezaket nire itsasontzi jokoa? Ez kezkatu. Izenpeko bulego batera, osasun zentro edo kazetagune batera hurbil zaitez nortasun agiri edo pasaportearekin, baita horien fotokopia batekin ere. Itsasontzi jokoa berehala jaulki eta aktibatuko dizugu. Behin itsasontzi jokoa aktibatuta, horren funtzionamendua ziurtatzeko izenpeko webgunetik bertatik egin daitekeen froga egitea gomendatzen dizugu. Horrez gain, pasahitzaren aldaketa edozein momentuan egitea posible izango duzu. Izenpeko webgunean dagoen itsasontzi jokoaren inguruko atala kontsulta ezazu, dituzun zalantzak argitzeko. Hurrengo saioan gure itsasontzi jokoa erabilgarri izan daitekeen webgune batzuk ikusiko ditugu. Gero arte.